denon artean egin dezagun, bale? Hortarako ideatuta zegoen eta, naiz eta hemen aldundian egon eta formalidade pixkat eman. Nik lehenengo gauza, hitz batzuk, botako dizuet, 2 minutu bakarrik, baina nik uste dut alde horretatik ere zergatik gauden hemen eta zergatik egin dugun horrelako ekimen bat ezinbestekoa dela azaltzea, datu guztiekin behintzat. Esan bezala, egunon guzti eta ongi etorriak, ekonomia zirkularra modelatzen ekimenaren 2. edizio honetara. Iaz egin genuen, beti arazo bat sortzen da, zoritxarrez, baina zorionez baita ere, gaur hemen gaude, aurrera jarritzen dugu, eta zuek egiten duzen lana ezinbestekoa da. Esaten gu hondakinen prebentziorako astearen barruan gaude, eta ekintza hau bereziki asko gustatzen zaigu noski, gure lurraldeko etorkizuneko eragileekin hartu emana sustatzen duelako, bereziki gazteekin eta hezkuntzakin, esango nukenik. Aurten tamalez, COVID-aren asuntoa dela eta ezin izan dugu karpa batean erakutsi zuek egindako lana, penagarria benetan, baina aldata guzti bideon bidez egingo dugu. Lan izugarria egin duzue, iaz bezala, baina gero eta aurrera goazen moduan gero eta hobeagoak dira lanak, noski. Hausnarketa lan handia egin duzu ekonomia zirkularrari buruz, hondakinak aprobetxatzearen garrantziari buruz, eta birziklatzea bultzatzeko beharrari buruz. Eta nik esako nuke, etorkizuneko ekonomiari dagokionez, hemen urratsak jarritzen ari garela, eta nolakoa izan behar duen bidea ere, heziketari bidez eta gazteen bidez martxan jartzen dugula. Enez gehiago luzatuko, nik uste dut zuen lana ezagutzea, zuei merezimenduz horrelako sari bat ematea. Ez da asko izango, baina behintzat lan egin duzuenok eta aurkeztu duzuen lanegatik eta gainea irabazi duzuenok, merezi duzuela horrelako sari bat. Guretzat, aldundi bezala eta ingurumen departamentu bezala ezinbestekoa da horrelako ekimenak bultzatzea. Esan dudan bezala, iaz hasi ginen, eta nik uste dut zuen egiten duzuen errepresentazioa eta egiten duzuen lana hondakinak aprobetxatzeko. Eta nik esango nuke, beste modu batea ikusteko nolakoan diren, o izan behar duten lehengaiak eta lehengaia horiek nola aprobetxatu, nik uste dut lan berezia egin duzuela eta hori zoriontzeko dela. Besterik gabe, ez naiz asko luzatuko, igual bitz gazteleraz, ez dakitenak eskueraz lortzen duzuen, suposatzen badietz, baina bitz gazteleraz, vale. Decía que una semana de la prevención donde tiene que participar sobre todo los jóvenes y tiene que participar la enseñanza, ¿no? Y esta aplicación de lo que es la economía circular es fundamental. Si algo va a transformar la economía, si algo va a transformar nuestro ecosistema industrial, el del territorio de Guipúzcoa, va a ser precisamente el incorporar este tipo de conceptos que seguramente pues hace una década o no estaban en nuestro ideario, no estaban en nuestra forma de hacer los diseños. No hablábamos de ecodiseño, hablamos de diseño, pero no hablamos de ecodiseño, no hablábamos del ciclo de vida de los productos o de los mecanismos para lanzar esos productos. Y por tanto, en estos momentos, pues que desde esta acción, que puede ser relativamente sencilla, pero que que a los jóvenes y a los estudiantes les enfrenta ante una situación de enfocar de otra manera diferente los diseños y el cómo afrontar o cómo hacer el aprovechamiento de los recursos, pues es fundamental. Besterik gabe, ez dakit nola jarrituko dugun zu, Monika, zuko zu hitza orain? Mila esker, denoi. Hau ez duzu behar, ez? Hemen dakar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jose Ignacio. Jarraian, banan deituko ditugu parte hartzaileak orden alfabetikoaren arabera. Lehenengo, Aretxabaleta Lanbide Eskola, Koldo Balantzategi gerturatu dadila gurera. Bideoan ikusiko dugu zein izan den egin duten lana. Urrezko arrautzen oioa izenekoa. Koldo? Diputaziotik iritsi zitzaigun,
erakusketan parte hartzeko aukera, eta guri iruditu jakun, Atxabaltako lanbide eskolari iruditu jakun aukera oso ona, ikasliekin ekonomia zirkularra pixkat lantzeko, ez? Eta hemen hartu ginen erabakia esan, ziklo ezberdinak parte hartzia, eta lortu duguna karrozeriako eta arretako ikasliak euren artean eskultura egitea. Orduan, jakinda zein da lontxe gure egoera, ez, COVID-aren egoera, eta pixka bat, lan guztako jakun danok batera eskultura lan egitea, baina egoerak behartu gaitxu, bakoitza bere aldetik, zati batzuk egitera, eta azkenian oso ondo moldatu gara, eurak kriston interesa jarri da euren partetik, eta lanketa oso polita izan da. Naizta, bakoitza bere aldetik egin behar izan dauen gauza ezberdinak, ez? Karrezuriko proiektu honetan estruktura egin dugu. Elementu askok reziklagoak dira. Orduan hartu genuen motor bat, dana desmontatu genuen, eta hasi ginen pieza jartzen. Adibidez, radiadore bat da, aire akondizionatu baten radiadore bat da, hauek bila batzu dira, hauek balbula batzu, hau arbole basen polea baten erditik moztu genuen, eta hemen jarri genuen. Proiektu azken finen, gustora egon geha, zati azken finen, lan desberdina izan da. Gu beti egea, boio bateatzen, o diferentea. Hau gustukin hartu dugu, eta danak hartu dugu parte. Hobena izan da, danak hartu dugu parte. Eta hau batea. Arretakoak egin dugun lan nagusia izan da proiektuari itxura bizuala ematea. Eta hortarako kolorei garrantzia handia eman diegu. Ikusi aldenez, kolore garrantzitsuenak edo importanteenak urdina eta berdea izan dira, gehien bat planeta islatzen dutelako. Eta ikusten duzuten moduan, gorputzea egiteko hainbat kolore erabili ditu. Kolore hauekin plasmatu nahi genuena da munduan hainbat izakera desberdin daudela, arraza pila bat eta pentsakera desberdinak. Egun hon, guk Atxabaltako lanbide eskolatik, eskerrak emun, olako ekimenak aurrera ataratzeatik, antolatzeatik. Azkenien ikasliekin beste modu baten landu alda ekonomia zirkularra, eta orduan eskerrak eman. Igual, José Ignacio, ¿tú tienes esto? Estoy igual de no veto, Claro. No se puede subir más, ¿verdad? Orain bigarrena, Don Bosko lan heziketako ikastetxea Asier Moran dator ikastetxearen ordezkaritzan. Etor dadila gurekin eskura dugu eskultura aurkeztera. Normalean, soldadura eta galdaraintzako zikloan lan egiten dugu proiektuka erronkak deitzen dizkigunagu eta planteatzen zaizkie ikaslei erronka ezberdinak. Baina normalean izaten dira industria mailako eraikuntzak. Eta holakoa iritsi zitzaigunean guk proposatu genien, bai beraiei eta bai goi mailako egin, elkarlanean ea zerbait atera zezaketen. Azkenean, nik uste dut gauza polit bat atea dela, goi mailako batek egin ditula pixka planteamendua eta planoak eta bidana, eta gero guk erdi mailakoekin sortu dugu tailerrean.
El proceso de fabricación pasó por el diseño en un programa de ordenador y de ahí se llegó a la fabricación. Se realizaron planos con medidas para las proporciones y básicamente se ha construido por todos nosotros. Polita izan da ere ikustea ikasleak nola sartu diran, lan guztian, eta beraientzako ere aberasgarria da ikustea birziklapena nola landu daiteken ere. Ze guk proiektua ez aparte egiten ditugu pieza pila bat soldatzen ikasteko probetak deitzen dizkigunak, eta probeta horiek normalean egin eta txatarrara juten dira. Hau da, materiala gero hemen behintzat ez dugu berrerabiltzen. Eta sortu dugun eraikuntzatxo honetan, jarri ahal izan ditugu, probeta horiek loreak izango balitz bezala, pixka bat adieraziz, bizi berri bat lortu dezaketela material horiek. El título de la escultura es Eskuradu, al alcance de nuestra mano. La escultura podemos ver una mano abierta con un recipiente de flores que crecen simbolizando lo verde. Una mano, porque todo lo que podemos hacer entre cada uno mejoraría todo lo que es relacionado con el medio ambiente. El metal se ha utilizado acero, que es uno de los materiales más reciclados de todo, a nivel mundial y en España. Casi tiene un círculo cerrado de producción, vida útil y de reciclaje. Guk ere eskertzea olako ekimen batek aukera eman digulako birziklapenaren inguruan eta materialaren berrerabilpenaren inguruan lan egiteko gure ikasleekin. Besterik gabe, mila esker. Izarraitz lanbide heziketa Inigo Azkue gerturatu dadila esperantza berrerabilia eskulturaren xehetasunak ematera. Izarraitz lanbide heziketan bestiek beste Agenda 2030 eta balioak 4.0 gaude. Eta Agenda 2030 etorri zitzaigunien proposamena eskultura batiteko ikasliei helarazi ginen eta egile esan oso harrera positibo eukizun eta hasi ziren danak behaien eskultura horren inguruen lanien. Pena bat izen zan, azkenien bakarrakin gerau berri zena, baino ikuste genuen harretako ziklokuek proposatze zebena zala ikastetxe osoek biltzezuna, ikastetxeko arlo ezberdine biltzezutuna. Orduan, horregatik erabaki genuen behaiek izetie Izarraitz representatukuna. Gero bestalde aipau, ekonomi zirkularrai dagokionez, guk hemen daukeun enpresa harremanekin da sariekin, enpresak eukitzituzten materialan soberakin ezberdinek, guk bererabiltzeitugula ikasleguekin praktikak einal izeteko. Eta hori proiektu oso interesgarri da, materialan berrerabilpena ikusi ezaben ikasten hastegenetiken eta gero enpresa mundure lanea iristegenien kontutan hartzeko material ezberdinekin ekoizteien produktuek sortarazteko ibili leizkela beste batentzako hondakinek izango ziena. Guri proiektu hau esan ziguen nikeko, guk erabaki genuna da gure ziklo ezberdinetako hondakinek hartu, zarra zeuena berrerabiltzeko, eta adibidez maskariak ibili genitun, danak ibiltzetxeunak, gero egur txirbiek hartu genitun, egurretik, adibidez hau, mekatronikatik, kablik eta hori, eta azkenin
administraritzako bateklau eta ratoi eta hori dana. Eta gure helburua da azkenin materiala berriz berrerabiltzea eta gu kontzientziatzea adibidez kable bat bi aldiz ibili daitekeela, bai, eta ez bota basurea, sino berriz ibili adibidez gauza hauetako o beste gauza batzuetako. Gure proiektu honetan ikusten bezala bi palet lotu ditu, bai. Hemen reflejatzen duna da azkenin itsasue, gero hemen hondartza bezala, bai, eta hondartan ikuste dugu kolilak daudela, bai? Gu kontzientziatzeko azkenin hondartza jutegianin ze zikintasun dauden, jasin berdila. Gero hemen ikuste dugu lora bat maskariak inde, hemen izango zan hau, como de la paz, bai, en plan, berde eta hori, azkenin mundue zain berdula, azkenin mundun ez bari madu reziklatzen mundue bera jungoa eta gu gaizko hongo bera baten. Eta gero hemen izango zen, hori, ondakin danakin, lorak eta hori inde, eta hau dana behitzen bezala, bai? Hau dana visualizatzen, ze goera dauken. Bueno, besti gaipau deben bezala, azkenin guri geratzaguna eskerrak emati olako ekimenak eiteatiken, bai, diputazioei. Eta gero, hoxe, aipau, ikasliek implikau diela ekintza batien, saiatze gehala guk erronka bidez ekintza errealetan lana egiten, baina hau benetan erreala dela, ze azkenien mundu bakarra dukeu eta ondo zaitu berdeu, eta hoxe, kontzientziatzeko baliogarria zaigula. Eskerrik asko, bale? Lasalle Berrospetik Iban Arozena dator Ekonomia infinitua eskultura aurkeztera. Aurreko urten bezala, ekonomia zirkularreko proiektua egin dugu. Nik uste urtero egingo den gauza bat bezala hartuko deula, ze oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Ikasleek proiektu hau motivazio askokin hartzeue. Sinceramente, cuando nuestro profesor nos dio la idea de participar en este concurso y hacer este trabajo sobre la economía circular, me pareció una idea interesante y desde el primer momento estuve intentando hacer el trabajo. Hartzeue hasiera baten beste proiektu bat bezala, baina ikuste dutenen proiektuaren zergatia, orduan kriston gogotsu jartzeia, ikuste zertarako dan eta hori dena, eta orduan oso motibauta hastea proiektu honetan lanen, eta gainea ikasteue zer dan ekonomia zirkularra zertarako erabiltzen dan eta zergatik egin behar dan. No teníamos mucha idea de lo que teníamos que hacer porque no estábamos muy familiarizados con el tema de la economía circular, pero varios días buscando en internet e informándonos, vimos un infinito y nos pareció una gran idea porque lo de la economía circular debería ser un ciclo que nunca termine, porque para lo que nosotros ahora mismo podemos tirar y desperdiciar, mucha gente lo podría reutilizar y reciclar y volver a hacer algo mucho más importante para que otra gente lo use y nosotros lo estamos desperdiciando. Hemos trabajado de tal manera que hemos buscado chapas de todos los alumnos de primero que están aprendiendo a soldar y las hemos unificado con puntos. Y cuando las hemos unificado hemos hecho una plantilla y las hemos cortado alrededor y así hacemos la forma del círculo y de un comecocos. Entonces luego hemos cortado la varilla y hemos hecho la forma con la curvadora. Saiatu gana erakusten izan da, guk hasiera baten usten dugu hemen geratzen den dena dala residuo hondakina bezala, baina hori ez da horrela. Zeren gauza da, hemen dauden gauza guzti hauek berrerabili daitezke, bai? Bai konponduz, bai aktualizatuz, bai berrerabili daitezke. Eta guk uste duguna
hemen hau dena hondakin bezala dana, azkenean hau bakarrik da hondakina. Bueno, azkenen bideoan azaldu bezala lasai berrozpen dena erronkik egite deulan, baina erronka hau oso ezberdina da, bai? Eta orduan ezberdina izateaz aparte, oso interesgarria da. Así que eskerrik asko, eta hurrengo urte arte. Meka lanbide eskola Joseba Rodaz gerturatu dadila gurera. Bideoan ikusiko dugu zein izan den egin duten lana. Loretsoa izenekoa. Ikasleak zoragarri die, parte hartzen due esate zaien gauz guztitan. Irakasleek proposamen bat ziguten eta asko gustatu zitzaigun. Aurten, nahi izan dugu egin Agenda 2030ko helburuei indarra eman. Eta ere nahi izan dugu ekonomia zirkularrari buruz hitz egin. Egin dugun eskultura Agenda 2030-etik oinarrituta egin dugula. Agenda 2030-ek 17 puntu dezka, eta hori oinarrituta lore bat itea pentsatu dugu. Egin dugu lore bat, metalezkoa da, lorea, eta erabili dugu gurpil bat, gurpil zahar bat, erabili ditugu bi tapa metalezkok, eta prozesuetan erabili dugu pintura, soldadura, plasma bitartez moztu dugu gure figurak, eta partu hartu dugu ikasle desberdinek. Taldea zan bakarrik automoziokoa lehenengo maila, baina laguntza behar izan dugu, adibidez, pinturako atalean, eta ikusiko duzu neskabat nola dagoen guri laguntzen. 17 puntuietatik adibidez lurreko bizitza, urreko bizitza, genero desberdintasuna, hezkuntza hobia otea, eta horretan horieta eskultura hoin dugu. Eskulturan egon dan prozesu osoa talde txiki baten egon geha, automozioko talde bat geha. Indego soldadurak, pegatinak moztu, hainbeste gauzak, pulitu gauzak, eta azkenen ateraz dena hoixe da. Nik sentimentu gona bakarri dauzke behaien damakie 3 urte gukin, grado medin due, eta oain die superiora egiten, eta niretzako hau da, orgullo esoteko gauza bat. Itzin dugu hori, ekonomia zirkularai buruz eta Agenda 2030 zer dien eta zer dien egiten gure agintarik eta zer proposamen dau mundue hobeto izateko. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman proiektu hauen gatikan, da bigarren guk esan nahi duna azkenean lore honekin, Benito Lertxundik bere loriai arantzartetik atatzeko esate zion, baina guk esan nahi dio gure umetxoa azkenean mundu osoai berziklatzeko, da ekonomia zirkular bat sosteniblia dela eta azkenean aprotxatu laikela hortik atatze duna. Eskerrik asko.
Eta azkena, Peñaskal Kooperatiba Vanessa Alzate dator ordezkari gisa. Etor dadila gurekin ekonomia zirkularra eskultura erakustera. Ere lankide Vanessa etorri zanean proposamenekin, polita iruditu zitzaidan, mutikoentzako baita ere, eta, hasiera batean nire industri modutikan nora natorren, zaila iruditzen zitzaidan eskultura hori visualizatzea, ez? Eta, azkenean, Vanessaen apoioakin, eta, pixka, azkenean nire ikuspegia irikitzen, nintzen ikusten, eta, azkenean gustua bukatu eskulturakin. A nosotros llegó esta oportunidad de participar en el concurso de la escultura. A Vanessa le llegó un Gmail que le dijeron que si queríamos nosotros nos podíamos apuntar, pero que teníamos que ser muy serios y ser constantes, que lo teníamos que terminar, vamos. Ikasleen aletikan, ikasleak oso ondo handia, motibatuta handia, danak parte hartu dute, eta azkenean oso gustuana. El proceso fue muy divertido, la pasamos súper bien. Antes de hacer la escultura, nos inspiramos un poco, vimos un par de documentales y luego fuimos a ver unas esculturas que hay aquí en Tolosa para inspirarnos un poco, a ver qué podíamos hacer. Y luego, nos pusimos manos a la obra, fuimos al taller y se nos ocurrió la idea de la escultura de las 7 bases de la economía circular. Y ahí está un poco representado lo que son 7 barras de metal, que lo que se refiere es que si se cae una, se caen todas. En ekonomia zirkularen gai hau ikasleekin landu dugu, ikasle batzuentzako berria izan da, jungea informazioa bilatzen eta bideo ikusten, eta denen artean eskultura honen esanahia praktika jartzen dugun etorkizunerako. Y también quería decirles que estamos muy agradecidos de parte de todos, que estamos muy agradecidos por dejarnos participar en la escultura, porque también nos ha venido súper bien para poner un poco más en práctica lo que estamos haciendo aquí, ¿vale? Que al final es lo que estamos aprendiendo, trabajar con este tipo de material, soldar, taladrar y todo eso. Así que muchas gracias. Gure bai eskerrak eman, ekimen honengatik, aukera eman digu ekonomia zirkularra lantzeko, eta eraberen ez dela oso ohikoa arte mundua eta eskultura mundua tailerrera ekartzeko, ezta? Eta beste alde batetik, esan emakume bakarra naizela hemen, eta hori urtero aldatzen juten gehan, ez? Ja bukatzeko. Ni unkituta gelditu naiz, benetan. Eta ez da postureoa, egiten esaten dizuet. Argi dago burnizko horri bat garela, eta, burnizko eta gurgezkoa, ez? Ez dakit oteiza edo txillidak guduri jarri diran edo jarriko genituzten, edo Benito Lertxundi, esan dezuen bezala, baina egia da hemen hezkuntza eta hezkuntza balorekin egiten duzuela zuek, eta baina etorkizunera begira nolabait bermatuta daukagula kontzeptu berri hauek nolabait zuen hezkuntzan erakusten duzuelako. Benetan zoragarria izan da gaurkoa, benetan, eta gurgurtuan ez dakit igual taloi txikigoak eta diru gehiago jarri barko dugu ez. Muchísimas gracias. De verdad que yo creo que es un ejemplo que le daremos rotación a estos vídeos
porque verdaderamente lo que demuestran es esa implicación, ¿no? Y el descubrimiento de conceptos nuevos, pero esa implicación de los estudiantes que en los vídeos se ve, pues creo que no hay palabras, ¿eh? Por lo tanto, yo creo que es uno de los actos que tenemos en la Semana de la Prevención que se han consolidado básicamente en 2 años, ¿no? Y verdaderamente, pues eso, zorionak benetan, guztioi eta horrela jarraitu. Bueno, emakumeak sartu zarete, zorionez, eta berrurrunkurtean ere emakumeak gehiago dauden, baina bueno, zorionak denoi, mila esker.